Mende laurden bat atzera bota, ta orduko jarduera. Bistan dauionek pausurik pausu egin duela aurrera. Orduko aurrak haundiak dira, ta badakite euskera, baina ezin da lotan gelditu, ezin da galdu euskera. Gaur bezelaxe aurrerantzean, baldin bagoaz batera. Asko liteke atera, eta ez gure kaltera. Noizbaiten zerbait ikasi dugu, tegin dagigun kalera. Herri osoa euskaldun dedin, beste 25 urtera.